Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagur humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu, Buenaventura gozai santua, zerurako jaiotzea ospatzen degunok, haren irakaspen argitsuaz balia gaitezela, eta haren maitasun gartxuari jarrai dezaiogula beti, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zuregin eta espiritu santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Isaias profetaren liburutik, hau dio jaunak, zori gaiztokoa, Asur nere aserrearen zigorra, nere suminaren makila. Herri gaizkile baten aurka bidali nuen, aserre mintzaion herriaren kontra. Arrapakinak egin zitzan eta hondakinak jaso. Bideko lokatza bezala zapaltzezan. Arek ordea, ez zuen hori gogoan, ez ziren hoiek haren bihotzeko asmoak. Hondamendia zerabilkien gogoan, herri asko xehatzea. Honela baizioen, nere eskuaren indarrez egin dut hori, nere jakitez gizon argia bainaiz. Aldatu ditut herrien mugak, lapurtu haien ondasunak, eta indartsu batek bezala bota ditut buruzagiak. Kabi bat bezala atzeman ditu nere eskuak, herrien ondasunak. Arrautza zapuztuak biltzen diren antzera, hartu dut nik lur osoa. Eta ez zuen inork egalik mugitu, ez zuen inork txio egiteko mokorik zabaldu. Arrotzen ote da aizkora, aizkolariaren aurka. Haundipuzten ote da zerra, zerrariaren aurka. Zigorgalaria, zigorrak dantza baleza bezala. Zura ez dena, makila kaltsa baleza bezala. Horregatik diren guztien jaunak, auleria bialiko die haren sendoenei, eta haren aintzaren azpian su bizia biztuko du. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxu haren naia. Zoazte pozikaren gana, gora ta gora ari kantan. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxu jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek onela esan zuen, bedeinkatua zu, aita, zerlurren jauna, gauza hoe jakintzuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, ala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit, inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da ita ere, semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Jaunak, esana, eskerrak, zuri jauna. Gaurkoan Elizak, San Buenaventura ospatzen du. Pentsatu behar dugu, San Buenaventura izan duzela, 13. mendeko frantziskotar bat. Gainera, itzal haundiko pertsona izan duzan. Bai, frantziskotar bezala, urte pilo ehar baten, 17 urtetan haien generala izan du baizen, eta kasik batzuk konsideratzen dute San Frantziskorekin batera kasik refundatzaile bat bezala. San Frantzisko Asiskoak fundatu zituen frantziskotarrak, berak izan duzuen karisma berezi hura jangoikoaren gandik jasotakoa, alde batetik natura, jainkoak egindako gauza guztiak bihotz bihotzetik maitatzeko,
jangoikoak eginak zirelako, beste batetik, evangelioaren xalotasuna, simplizidadea, humiltasuna, oidana, inork bezala, ikaragarri modu, esan genezake, bibentzialean bizitu alizatea, eta baita ere pobrezia, maitatzea Jesusek maitatu izan zuen bezala. Baino, San Buenaventurak, esan genezake, alako itzala handia zeukan, maila altuko intelektual bat izan duzan, baita ere Sorbonan, Pariseko Sorbonan, irakasle, filosofo eta teologo importantea, eta berak eman zion alako bidea, edo alako indar berezia Frantziskotarren ordenari, Frantziskotarren, esan genezake, familiari. Edo zen kasutan, bere garaian baita ere, koinzidituzun, beste intelektual kristau maila altueneko batekin, Akinoko Tomasekin, eta gauz batzutan ez zuten berdin pensatzen, baino halako esan genezake, bik Eliza eta Jesukristo eta bihotz-bihotzetik maitatuz, eta jakina Biblia jangoikoaren hitza bezala hartuz, baino gero filosofiaren dagokionez bazituzten beren diferentziak. Edo zein kasutan, esan genezake, bik bilatu izan zutela, bere adimena, bere arrazoimena erabiltzea Jesusen berri ona zabaltzeko eta nolabait esateko egia aurkitzera jendea eramanarazteko. Nolabait ere bere inteligentzia, beren arrazoimena erabili zuten modu hortan. Filosofia eta teologia bat eginik egoteko eta filosofiaren gandik baita ere jangoikoaren gana behintzat gerturatu ahal izateko. Berak, San Buenaventurak, klaseak eta eskolak eta gero baita ere, esaten duen bezala, Frantziskotar ordenean lan handia egin zuen kardenala izatera iatu zen, eta aita santuekin eta jende handikin alako tratua eta dena euki izan zuen. Baino, eta hori garbi euki behar dugu, ez da santua horrengatik, ez da santua kardenal izan duzelako, edo alako inteligentzia eukizuelako, edo alako obrak eta idatzi zituelako. Santua da bere bizitzaengatik. Eta bere karidadea, bere maitasuna, bere fedea, bere esperantza, bere lagun urkoarekiko gertutasuna, horrek, esan genezake, adierazten duela benetan bere santutasuna. Eta jangoikoaren begietan, horrek balio du, karidadeak balio du, gaineko gauza guzti horiek, baino askozaz ere gehiago. Eskatzen diogu bada, berari doktore serafikoa deitzen zioten, eta doktore serafiko horri, gero baita ere Elizaren doktore bezala, izendatu izan zuen, eta eskatzen diogu, lagundu dezaigula, Jesusekin bat egiten, egia bilatzen, eta bertan maitasunean bizitzen. Artu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, ona hartu gure eskaintza, ogia eta Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoren oparia jangoikoari eskaintzerakoan jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doaiei eta egizu, hoiek hartuko dituzten fededunak gero eta santuago izan daitezela Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure Elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari.
Santu, santu, santua dira angustien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienetan bede inkatua jaunaren izenean datorrena, osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau degu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore saitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere txean sartzeko, baino esantza zuitz bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Zure mailan janaritu gaituzu jauna, egizu misterio hauetan parte hartzen dugun bakoitzean, sendo dadila gure salbamenaren emaitza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozpozik. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozpozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Zure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.